Kaixo, moduz? Gaur lagun bat aurkeztu nahi dizuet. Bera, aintzane landetxe da, teknogai enpresaren zuzendari komertziala. Bere egitekoa, teknogaik egiten dituen ekaiak saltzea da. Geroseago, euren ekai baten marketing plangintza nola egin zuten azalduko digu. Orain, geureari helduko diogu. Dagoeneko egina dugu gure bideragarritasun ikerketa. Erabaki dugu, eremu edo formula juridiko bat gure enpresaren txat. Egina dugu, plangintza finantzarioa. Ezagutzen ditugu gure langileak eta baita behar izango dugun makineria ere. Ikusi ditugu, saltzeko eta erosteko behar diren agiriak eta baita ordaintzeko modu ezberdinak ere. Enpresa antolatua dugu, Orain, merkatura ateratzea baino, etzaigu gelditzen. Merkatuarekiko gure harremanen mende dago, gure enpresaren etorkizuna. Ikus dezagun zer den merkatua delako hori. Merkatu eta feriak aspaldiko kontua dira. Alde bateko eta besteko gizon emakumeak elkarren artean ekaiak trukatzen hasi zireneko kontua alegia. Grekoek eurek amaika merkatu eta feria ospatu zituzten, zeukatena, etzeukatenaz, trukatzeko. Estatuak berak antolatzen zituen eta edil izenekoen gain jartzen zuen pisu eta neurrien kontrolaren ardura, eta baita zergak jasotzearena ere. Amabi eta amairu garren mendean izan zen irigintzaren eta merkataritzaren irautzak iriek eta merkatuen garapena ekarri zuen. Orduan, feriak iriaren arrezien kanpoaldean ospatzen hasi ziren. Industriaren, komunikabideen eta hiri handien iraultzarekin merkatuaren kontzeptua erabat aldatzen da. Ordura arte merkatua ekaien trukerako eraikin gisa ulertzen zena, gune irekia bilakatzen da eta ekoizleek, merkatariek eta kontsumitzaileek euren arteko tratuak libreki egiten dituzte non nahi. Horra hor, merkatua. Han dira gure bezeroak. Gure ekaia eraman baino ez dugu egin behar, baina kontua ez da hain erraza. Nori eskaini gure ekaia? Nola egin eskaintza, zein zalneurritan? Galdera hauei guztiei erantzuteko bada hitz bat. Marketinga. Marketingak merkataritzako urrats guztiak banan-banan aztertzeko teknika eta ikerketa multzoa da. Kapitulu honetan zehar eta baita urrengoan zehar ere, marketingak ekoizlearen eskura jartzen dituen bitartekoak aztertuko ditugu.